Eros eta nor Afrodita, nor da Eros eta nor Afrodita. Josu, kaixo, ez disimulatu. Kaixo Eneritz. Harreman heterosexual monogamoetatik aratago izugarrizko unibertso zabala dago, izdiratxua. Orduan egia da. Zer, Ba hori, Aitorria adarrak jarri eta batekin eta besterekin hortxe zabiltzala larrutan. bai, Aitorrek kriston adarrak ditu, bale? Merezita. Erabaki hartuta, errepresioa kanpora, agur betirako modozita maitea. Helduak jada ez gara elakargarriak. Niri nekez gertatuko zaitalako zerbait. Zaharrak, zakarretara? Zuri bakizu zertatzen zaizun. Erreprimituta zaudela. Ez dezu erask eta libre batean gozatzen sexuaz? Ireki bingo batez. Egin diot oiun ere bihotzari. Alferrik ordea. Zenbat eta zenago oiukatu, orduan eta gehiago uzkurtzen da, dardarkasi arte. Nik larrua jotzen dut ez ezagunekin, da funtzionatzen dit. Gero askoz ere pazientzia gehiago daukat. Gizonak patxarana, emakumeak roibos, gizonak musean, emakumeak solasean. Baina kontuz, Eneritz kontuz, Zutan erreta amaitzeko sorian zaude eta. Eneritz. Eta orain zer egingo dugu? Lasaiago. Pixka bat bai. Eta zu? Tira,